Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, iritsi da apirilak 15, iritsi da Gazteak Coverren final handia! Eta bai, honek esperoko genuke edo gorputak eskatzen digolako txalo zaparrada bat, ez? Baina tamalez ez daukagu publikorik, eta egia esan irukatu gaude platoan, baina bueno, garaiak eskatzen digunaren arabera, horrekin ere jokatzen ikasi egin behar da, eta horretarako egin genduen presiski Gazteak Cover lehiaketa. Baina bueno, lasai hartuko dugu, ze urduri jartzeko momentua, eta uneak izango ditugu, hori bukaera aldean izango da, baina begira oso urduri eta oso nervioso jarri ginen, guk Gazteak Coverren lehiaketa deialdia martxan jarri genuenean, eta zuen erantzuna nolako izan zen ikusi genuenean. 200 cover baino gehiago jaso genituen, 200 parte hartzaile baino gehiago izan ditugu, eta bide zail baten ondoren azkenean 4 bakarrik izan dira, final handi honetara iritsi direnak. Eta 4 horiek, begira, hemen gustatuko litzaiguke hemen gurekin platoan izatea, baina pentsatu genuen Gazteak Coverren benetako esentzia zein izan da. Bakoitzak bere etxetik ze talentu daukan erakustea, ez? Finalean ere horixe bere ikusiko dugu. 4 finalistak bakoitzak bere etxetik joko digu, aurretik bideoan adierazitakoa. Eta gehiago luzatu gabe, 4 finalistak ea bakoitza bere etxean dagoen konprobatzera eta frogatzera goaz. Beraz, Eibarko bere etxetik, Ainhoa Arroita Jauregi izango dugu. Ainhoa, ongi etorri, kaixo! Kaixo, arratsaldeon. Prest, ikusten dugu Ainhoa ja bere gitarrarekin jotzeko prest. Eta Azpeitiko bere etxean izango dugu, espero du bere piano parean, Eider Sánchez. Eider, arratsaldeon! Eider ere prest dago, gure 3. finalista amezketarra da, eta bere amezketako etxean izango da noski, Olatz Alaitz Artola, barkatu, kaixo arratsaldeon. Apa, arratsaldeon denoi. Alaitz ikusten dugu, gitarra eta pianoarekin ikusiko dugu nola egiten duen bere kantua, eta gure gaurko azken eta 4. finalista, Aramaiotarra da bera, baina Madrilen harrapatu dugu, Maria Izaga, arratsaldeon, Maria. Aupa, arratsaldeon danoi. Lotxati xamar ikusten ditugu, baina gero beraien talentu guztia erakusten dutenean ikusiko duzu ze finala daukagun aurretik. Eta bueno, epaimaiaren saria nola egingo dugun, epaimaikidek erabaki beharko dute sari hori. Baina, publikoaren saria, duela ordu berte martxan jarri dugun bozkaketa fasean hemen ikusten ari zareten euneko horietan erabakiko da. Momentuz Alaitz Artola doa aurretik, baina ikusiko dugu ze oraindik ere beste 41 minutu izango dituzue botuak emateko. EITB.eus Gaztea atarian zuek erabaki beharko duzuelako aurten Gazteak Cover lehiaketan publikoaren saria nork eramango duen. Eta ikusiko dugu, euneko horiek oraindik ere asko aldatu dezaketelako. Obietxek enoekak izan dira, 4 finalista hauek horrela agurtzen bakarrik ikusi ditugu. Ikusi nahi dituzue 4 finalista hauek zer egiteko gai diren eta zergaitik dauden gaur final honetan, ikusi. I guess you didn't mean what you wrote in the song about me. 'Cause you said forever, now I drive along past your street. Deja el equipaje en la ribera para verte como quieres que te vea. Deja el equipaje en la ribera y quémalo. And I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Zolapean somatzen zaitudanean, gogoratzen soinean, eutxi ezin dudan hankaren pixuaz. Finalistak ezagutzen ditugu, eta bueno, hau lagin txiki bat besterik ez da izan, benetan finalean zer egiten duten aurki ikusiko dugu. Baina lehiaketa bat da, eta lehiaketa batek sariak ditu, esan dugu, aipatu dugu publikoaren saria, horrek 1000 euro eramango ditu, baina benetan, sari nagusia eta potoloa 2000 eurokoa izango da, eta hori epaimaiak eman beharko du. Bai publikoaren saria eta baita epaimaiaren saria gogoratu txirula.com dendan material musikala erosteko izango dela. Beraz,
beraien etorkizunean ere inbertitzeko aukera oso polita izango da. Epaimahaia nortzuk osatzen dute, nik uste dut ja zuek ere jakingo dezuela, ezta? Eta iritsi da beraiek aurkezteko momentua ere, ze gaur beraiek ere badaukate beraien protagonismoa. Leire Letu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemuz? Pixkat urduri, Ez ezko esango banu, gezurretan nahiko nintzateke. Bai. Eta esetaleko Inigo Etxezarreta, arratsaldeon, ongi etorri? Arratsaldeon, mila esker. Vale. Zuek hementxe platoan, oso ondo ikusten zaituztegu, eta hor justo zuen bien artean, berak ere badauka erabaki honen herena, Txika Sobresalto, Maialen Gurbindo, arratsaldeon, kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Ze politia daukagun platoa, hemen presentzialki bi epaimaikide eta beste bat bere etxetik zoragarri dago. Ez dakit epaimaikideen ordezkari izan zara Leirezu, esango dugu, ze final espero duzu, zer izan zen zuen lehendabiziko sorpresa? Batez ere, izugarrizko nivela zeola. Bai. Eta izugarri gogorra izan da gu hiruontzako nik usteet, asteko 20 horiek aukeratzea, ez? Azken finean 200 piko bideo zeuden eta kristonako maila zeon. Bai, maila altua eta gainera lehen ere komentatu diazue, 3 esan didazue, 4 dirala aukeratu dituzuen 4 horiek, aukeratu dituzuen finalistak, baina finaletik kanpo asko gelditu direla kanpoan. Orduan, esango duzu, hori beti esaten dutena da, ez, baina benetan Gazteako Berren sekulako talentua gelditu da finaletik kanpo, eta bestela ikusi izar hauek. Ez dago inon. Mamu artean bizizara dagoeneko eta I should have buy you flowers and help your hand. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Begitara begirar, begitara begirar. Maybe love on the brain. All I want is something last. It's all I want, too much to ask. La canción que canta en el fondo oscuro del mar. Bueno, zer, maila badago Euskal Herrian edo ez dago? Gazteako Berri lehiaketa horren adibide da zalantzarik gabe, 4 ditugu gaur hemen, eta gogoratu, EITB.eus Gazteatarian zuen botua beharrezkoa dugu. Ze 30 minutu barru edo gutxi gora bera, jakingo dugu publikoaren botua edo saria nork eramaten duen. Eta horretarako, zuek botuak eman behar dituzue. EITB.eus Gaztea atarian esan bezala. Eunekoak ere baditugu ja, gutxi gora bera nola doazen ikusten ari gara horre pantailan, baina bueno, nork daki, oraindik ere gauzak erabakitzeke da gaude, eta oraindik denbora ere badaukagu. Momentuz, Alaitz Artola aurretik, baina ikusiko dugu euneko horiek ere nola aldatzen diren. Eta batez ere ikusiko dugu, ze badakit epaimakideek, beraiek gaur egiten dutena, bat oso kontuan hartuko dutela epaimaikide, finalistek zer egiten duten. Hori ikustera goaz, eta gehiago luzatu gabe, lehen da bizikoa izaten tokatu zaio, Eibarren daukagun Ainhoa Arroitajauregiri, eta Ainhoa gitarra badakit horra agurrean ja presten eukala, gitarra, beraz hartu, eta badakit aukeratu duzula kantu bat nahiko zaila, kantatzeko ez da bat ere erresa, oraintxe bertan artista hasi berri bat da, Leister disko berria kaleratuko du, lehenengo diskoa kaleratuko du gainera Olivia Rodrigok, eta zer eta bere lehenengo hita aukeratu duzu, Driver's License izeneko hori. Ainhoa, ni isildu egingo naiz, hemen danok adi jarraituko dugu zure emanaldia. Beraz, Ainhoa,
nahi duzunean. Eskerrik asko. Got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But the day I drove through the suburbs, crying 'cause you weren't around. And you're probably with that blonde girl who'd always made me doubt. She's so much older than me, she's everything I'm insecure about. Yet today I drove through the suburbs, 'cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I've never felt this way. Just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but I kinda feel sorry for them, 'cause they'll never know you the way that I do. Yet the day I drove through the suburbs and pictured I was driving home to you. And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in that song about me. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. Hortxe izan dugu Ainhoa Roita Jauregi. Ez duzu bat ere kantu erraz aukeratu, Ainhoa, orain arnasa lasai hartu dezakezu. Zer modu zaude? Bai, banau super urduri jo neuan, hasi nahi zabesten, eta neuan notatzen bihotzan taupadak super fuerte. Baina listo, ja, ikusetina lehengo estribilloa, ondo atera jatala, nik ustoia kantua jondala sobre ruedas, así que ontxe nahiko gustora. Eta ondo. Vale, baina sentitzen dut horrela esatea, baina zuk ze sentitzen duzun, horrek ez du erabakian eraginik izango. Orain, epaimaikidek zer esaten duten bai. Inigo, ikusi dugu Ainhoa, begiak itxita, nik uste esan duela, barrura begiratuko dut, eta banoa honekin. Zemuz ikusi duzu Ainhoa? Claro, hasiera baten pixkat urduri ikusten nuen, jarratxaldetikan ikusi dugu pixkat urduri, baina ni asko gustatzen zait. Nola, gustatu zitzadean hasierako interpretazioa eta gaurkoa ere, ez? Eta, bueno, azkenean abestiak eskatzen du, ez? Begiak itxe eta ja momenturen batean ere ireki eta hemen nago, ez? Orduan, bueno, ni asko gustatu zait. Maialen, ez du nola nahiko kantu aukeratu Ainhoak, Olivia Rodrigoren Driver's License. Zu ausartuko zeinaki hori kantatzera? Ze... Ba, nik ez. Bera osan egin du, ja, utziko dugu horrela. Gustatu zaizu bere emanaldia? Asko, flipatu egiten dit nola egiten dituen horrelako modulazioak eta hotzarekin ez dakit dauka oso kontrol polita eta gainera dago berea sentizten ez dakit oso polita egiten zaiz. Vale. Bueno, epaimaikideak lehenengo finalistaren erdi berediktoa edo, bueno, zerbait esan dute behintzat, baina bigarren finalista ere bere etxean izango da,
bigarrena Azpeitian dago, Eider Sánchez da bere izena, eta, bueno, oso hunkigarria den beste talde eta beste abesti batekin ausartuko da gainera. Vetusta Morlaren 23 de junio izeneko kantuarekin. Putxok daukan sentiberatasun guzti hori, ez dakit Eiderrek nola helaraziko digun. Eider, hor zaude, Bai, hemen nago. Bale, danok isilduko gara hemen, denok pres gaude, eta zu pres balin bazaude behintzat, zuekin guztiokin Eider Sánchez. Bale, eskerrik asko. Antes del frío levanta las velas, guarda en tu falda los granos de arroz y haz ceremonias de luna llena, y antes del frío lánzamelo. Cuida este vals que tenemos en vena, cuida del baile y riega el salón. Lleva la barca hasta la albufera y pone el verano en un mostrador. Y que San Juan no nos queme en su hoguera cuando descubra quién la asaltó. Deja el equipaje en la ribera para verte como quieres que te vea. Deja el equipaje en la ribera y quémalo. Haz que este baile merezca la pena. Yo haré lo propio con esta canción, y si al final no hay más que comedia, deja que el río nos lleve a los dos, y que San Juan no nos queme en su hoguera, ni haga de esto un negocio menor. Cruza los dedos por mí antes de que vuelva a mirar, busca el viento a favor. Deja el equipaje en la ribera para verte como quieres que te vea. Todo está en regla esta vez, no hay error. Deja el equipaje en la ribera, no te sirve cuando cruces la frontera. Lánzate al agua esta vez, aquí espero yo. Eider Sánchez Azpeitiko bere etxetik, 23 de junio izeneko kantua kantatuz. Eider, bukatu duzu, zemuz sentitzen zea? Pufa, hendik oso nervioso Urduri. esan. Guk hemen platoan txalo batzuk egin ditugu, baina jakin badakit zure etxekoak ere hor badaudela. Txalo batzuk egingo dituzte, ez? Ari dira? Bai, ez dakit, guain, ez daude hemen. Ari Zale dira, balin ez bueno, daude. seguro ari direla. Txaloak egin ditugu, ikusi beharko dugu aber epaimaikidek zer esaten duten. Leire, nola ikusi duzu Eider, ze kantu honek ere jartzen ditu hileak, baino. Batez ere, Eider, benetan zorionak emanen izkitzun, eta gaur ez dakigu ze gertatuko dan, edo publikoan saria, edo oraindik gure saria norentzako izango dan, baina benetan ni gonbidatuko nahiko zintuzket nerekin bertsio bat egitera Gazteara. Benetan aiza, Leire? Bai. Eider, Bai. zer diozu? Hombre, noski baiet. Ba, begira, oraintxe bertan Gazteako berek izango duen beste gauza oso polit bat izango da Leire Letu eta Eider Sánchezen arteko elkarketa. Hori da. Ze kantu egingo dezuten, edo... Erabakiko dugu. Bale. Hori sorpresa izango da, baina Gaztean seguro entzungo dugula. Beraz, Eider, nik uste gaueko lehenengo saria ia irabazi dezula, ez? Bai. Bale. Bueno, beste sari pila badauzkagu, eskerrik asko, Eider.
bukaerar arte ikusiko dugu nola bukatzen den hau, badakizue publikoaren saria, hori zuek erabakiko duzue, zuen etxetik baita ere, eitb.eus gaztea atarian, bazuen botua eman dezakezuelako. Eta ja, gaur arratsaleko 7:00 martxan jarri dugu, eta uneko batzuk badauzkagu. Beraz, hor, ez dugu mugimendu handirik ikusten, beraz, lehenengo postuan zijoan Alaitz, eta hor jarraitzen duz horoz, ikusten da, sare sozialetan, edo baduela, arrakasta eta berak egingo zuela bere lana, baina jakin, oraindik ere finalaren erdira iritsi gara eta bukaerar arte izango duzu zuen botuaren, zuen artista gustokonaren aldeko botua emateko. Bagoaz, 3. finalista ezagutzera. 3. finalista hau amezketan topatuko dugu eta amezketan daukagu Alaitz Artola. Kaixo, Alaitz, hor zaude, Kaixo, bai, hemen hau. Zu ikusi zintugun gitarra eta pianoa joz. Herri metalaren miseria kantua aurkeztu duzu, gaur ikusiko dugu zuzenean zer egiteko gaizaren edo zer ekarri diguzun prestatuta final handi honetarako. Beraz, Alaitz, prest zaudenean, gu hemen platoan danak zu entzuteko prest. Zuekin, Alaitz Artola. Beltzak ta zuriak ezberdin balio, duen xaketa ulan pieza hutsa gara, erregeren batek diseinatua da. Estrategi honek xaketa ula bera, lertuko duela konturatu gabe, gure zilborretara begira gaude. Zolapean somatzen zaitu danean, gogoratzen aiz soinean, eutxi ezin dudan hankaren pixuaz. Banketxeko liatiaren aurrean, oroitzen aiz bargauean, etxetik bota dutenaren izuaz. Nahi dudanaren ta behar dudanaren, arteko tartean un Kristo dagoen, zahartu aurretik esadazu mesedez. Azkar kutsatuko naiz eta bestela, urkoa saldu du peoiak bezala, aberastasunez, indarrez ta boterez. Zolapean somatzen zaitu danean, gogoratzen aiz soinean, eutxi ezin dudan hankaren pixuaz. Banketxeko liatiaren aurrean, oroitzen aiz bargauean, etxetik bota dutenaren pixuaz. Miseria, eskerrak badauden korronteen kontra, igerian doazen ameslariak. Zolapean somatzen zaitu danean, gogoratzen aiz soinean, eutxi ezin dudan hankaren pixuaz.
Broadway eta 26. karrikaren kantoian. Negu gorrian gizon batek gauero, jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela, biluxirik daudenentzat. Kontatu didate Nueva Yorken, Broadway eta 26. karrikaren kantoian. Negu gorrian gizon batek gauero, jendeari otoi eskatzen, aterbea bilatzen duela, biluxirik daudenentzat. Alaitz Artola, izan duzu zuzenean, kontatu didate Nueva Yorken, baina kontatu didate Amezketan ere badela neska gazte bat pianoa zoragarri jotzen duena. Eta piano eta ahotsa gainera. Alaitz, arnasa pixka bat hartu, gustora geratu zara egin dezunarekin? Bai, egia esan bai, aldeten haindet eta disfrutatu indet, hasi que gustuan hau. Begira, disfrutatzarena hori lehen epaimaikidekokin hizketan egon naiz eta esan diet eta komentatu dugu. Batek disfrutatzen duenean, gozatzen duenean, hori helarazi, hori transmititu egiten dela. Ez dakit, Inigo, zuri galdetuko dizut, ikusi duzu Alaitzek berak izan duen gozamen hori, bere emanaldian? Bai, eta gainera, hemen guztiok oso ez dakit isilik gaude, baina eske kantak berak ere, eske eramaten zaitu horretara, ez? Azkenean, ni honen bertsioa, abesti originala ez dakit nola den, baina egin duen bertsioarekin, eske batzutan esaten dugu, joder, ze bertsio egin duten, ez? Orduan, zorionak, eta benetan beste behin, izugarri izan da, ez? Bai, Maialen, zein kretxendoa izan duen, ez? Abesti batek badaukalako askotan bizitza. Hasi da poliki, junda, oso gora, gero berriz ere etorri da barealdia edo, eta ze zaila den hori ahotsarekin, ematen du oso gauza erreza egiten dezuela, zue hirurok ere bai, eta bertsioak egiten dituzten hauek ere, baina ahotsa eta ja instrumentu bat bakarrik biak dominatzea eta biak aldi beran eramatea, hori da erreza dirudiena, baina zaila, ez? Zaila, gainera pianoarekin, nire ez dakit pianoa jotzen orduan flipatzen dut, eta ere gustatzen zait asko nola haina hotz gozo batekin defendatu daiteken horrelako mezu potentea, eta hori ere pilo bat gustatzen zait. Bueno, lana momentuz 3 laurdenak egin ditugu, 3 finalistak izan ditugu, eta laugarrenaren bilagoaz babitu. Laugarrena berez Aramaiotarra da, Maria Izaga da bere izena, eta ez, askok esan didate kalean, bai, badago hor, ez dakit, girl band bat, edo badago 5 diren bat, ez, bakarra da, Maria Izaga bera bakarrik da, nahiz eta pantailan 5 aldiz ikusi genuen berak bidali zigun bideo horretan. Aramaioarra da bera, baina Madrilen dago. Kaixo, Maria! Kaixo, atzalde ondan hoi. Bueno, tokatu zaizu azkena izatea. Beste urdurritasunak ikusi eta orain zurearekin alduzuna egitea. Beraz, prestatuta daukazuna ikusteko benetan irrikaz gaude, beraz Maria Izaga nahi duzunean. Vale, eskerrik asko. Bat, bi, iru. Tututum-tum, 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 tum-tum-tum-tum-tum. There is a house in New Orleans. They call the rising sun. It's been the ruin for many a poor boy, and God, I know I'm one. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. And my daddy, he was a gambling man.
down in New Orleans. Now the only thing a gambler needs, it's a suitcase and a trunk. Hey, yeah, and the only time he's satisfied is when he's all drunk. Oh mother, oh mother, oh mother, tell your children not to do what I have done. Hey, and spend your life in sin and misery in the house of the rising sun. Now I've got one foot on the platform, the other on the train, and I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Well, there is a house in New Orleans they call the Rising Sun, and it's been the ruin of many of the boys, and I know I'm one. Txalo bero bat, jo. Ba hortxe izan duzue, Maria Izaga bere etxetik, eta, bale, bost ez ditugu ikusi Maria, baino bat horrela behin baino gehiagotan bai, zer moduz ikusi duzu zure burua edo entzun duzu edo sentitu duzu zure abesti hau? A ber, ba, oso ondo pasado dut, oso gustora egonaz. Gauzia da, akapela cover bat izen da, ezinela ekarri beste bost gemelak. Baina, bueno, basian ekarri ditut, eta ni saiatu naz gauza asko batea itxen. Bai, hasiera baten pentsatu desedez, ze egiten du hor kuaderno horrekin, eta klaro, gero horrek trukoa zeukan, Maria. Bale. Bai, nere pandero partikularra da. Ondo, bai, epaimaikidei galdetuko diet, ber, zen ikusi duten Maria. Karo, bazen misterio bat, zenbat aliz ikusko genuen Maria, zer egingo du Mariak. Gauza batzuk grabatuak ekarri ditu, hori ere ulertzekoa da, nik uste eta aurre ikusten genuen gauza bazala. Baina zuzenean zer ikusi duzu, ez dakit, Leire, zer esan nahi duzu? Izugarrizkoa hotxa dauka Mariak, zorionak Maria izugarrizkoa izan da interpretazioa. Eta hori, deno gaina geunden, ba hori, aber nola ingo du Mariak, ez? Bereko berra, baina izugarria. Zorionak, benetan. Ba, sekulako maila ikusten ari gara. Inigo, zuke Maria eta zerbait gaineratu nahi duzu? Zer ikusi duzu? Argi eta garbi, aurkeztu zuen bideoan, hor originaltasun eta ez dakit kreatibitate puntu bat zeukan, eta hori plus bat zen, ez? Eta berak esan duena, ez? Galderak, aber gaur zer egingo zuen. Baina, bueno, azkenean egin du, ere eman dio originaltasun puntu bat, ez? Hor kuaderno batekin, txaloekin, bere ahotsarekin ere, naiz eta aurretik grabatu izana, bere ahotsa da, ez da hor base bat. Orduan, ere oso kontuan hartzeko, ni asko gustatu zait. Bale, epaimaikide itxura danez, ez da, igual posturioa izango da, baina denak zoragarriak iruditu zaizkie? Ez, baina egia da, joder, hau objektiboa da, jendea beren etxetatik ikusi dezake, Laurak ez dutela utxik egin, ongi egin dutela, eta niri, pentsatzen nuen, egia, behintzat pentsatzen nuen gaurko interpretazioarekin, argi ikusiko zela, zeren, gu bideoetan ikusi genuen, eta jendeak haiek, ez dakit, grabatu izan aldute ez dakit zenbat aldiz, hartu honena, baina kasu honetan zuzenekoan zen, eta ni pentsatzen nuen errazagoa izango genukela.
Eta ez dut uste hain erreza aukiko dunik, nik uste diruen artean bronkita aukiko deula, Bai, Begira, hori nik uste hiru izateak ere lagunduko dizuela. Bai. Ze azkenean bi izango bazinete, zailago izango zen, baina hiruen artean zerbait erabakiko duzue. Ez dakit eunekoak nola doazen jakiteak hori zuen erabakian eraginik izango duen ala ez, baina badaukagu momentu honetan justu EITB.es gazteatarian badakizu oraindik ere irikita dago, beraz botu eman dezakezue, eta eunekoetan esan didate leia nahiko estua dagoela ikusten duzue Alaitzek 40,36 du momentu honetan, eta Maria Izaga bigarren dago 39,73. Beraz, kontuz ez dago 100 aldea ere, Amarreko horietan egongo da dena, baina oraindik ere badituzue minutu batzuk EITB.es gazteatarian zuen botua emateko. Eta bitartean, sentitzen dut Maialen, Inigo eta Leire, iritsi da, seguraski azken aste honetan, iristea nahi etzen duten momentua igual, baina izango duzue minutu batzuk, hiruron artean erabakitzeko nork eramango den Gazteako Ber final handi hau, eta beraz 2.000 euro. Beraz, zuek pixka bat eztabaidatzen uteko zaituzegu, eta bitartean, aipatu dizuegu, final honetan 4 bakarrik ikusi ditugu, baina 200 taldetik edo 200 proposamenetatik gora jaso ditugu, eta hoien guztien artetik 4 bakarrik ikusi ditugu gaur. Finaletik kanpo ere, benetan sekulakoak gelditu dira. Ikusi nahi dituzue gehiago? Hemen. Eta bueltan, badakizue, epaimaiaren saria nork eramango duen, erabakita egongo da. Gero arte. Now I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in the song about me. 'Cause you said forever, now I drive along past your street. Cruza los dedos por mí y antes de que vuelva a mirar busca el viento a favor. Deja el equipaje en la ribera para verte como quieres que te vea. Todo está en regla esta vez, no hay error. Deja el equipaje en la ribera, no te sirve cuando cruces la frontera. Lánzate al agua, esta vez aquí espero yo. And I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Well, there is a house in New Orleans. They call the Rising Sun. And it's been the ruin of many a poor boy. And God, I know I'm one. Zolapean somatzen zaitu danean, gogoratzen isoinean, eutxi ez dindudan hankaren pixuaz. Banketxeko leiatiaren aurrean, oroitzen ez barkauean, etxetik bota dutenaren izuaz. Ez dago inon gure neurriko zerurik. Mamu artean bizi zara dagoeneko, eta zure sustraiek milak iribil egin dituzte luruntan, eta inguruko lorena dituzte ito. That I should not buy you flowers and help your hand, and should give you all my hours when I had the chance, and take you to everybody, 'cause all you
wanted to do was dance, but now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Oh, mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, that's it you again. My, yes, I would have missed you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Begitara begirar, ekuz kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira. Must be love on the brain that got me feeling this way. It beats me black and blue, but he fucks me so good and I can't get enough. All I want is of the last, it's all I want, too much to ask. Is something wrong with me? Got you, moonlight, you're my starlight. I need you, moonlight, come on dance with me. I love you till you, moonlight, you're my starlight. I need you, moonlight, come on dance with me. Oraindik albalitz, zurekin nahi nuke. Argitan hautsa izan. Izateko aizaioa, ez zara izango niretzat. Te vas Alfonsina con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Gazteizen izarrek diote errezazu zerua. Dei baten esperoan zaude, ez da iristen noizik da zure bizitza atzera kontua bihurtu zela. Listo, ikusi dezue Euskal Herrian ze talentua daukagun Gazteako Ber lehiaketa honen lehenengo edizioan. Ze bakarlariak eta ze abestiak eta bertsioak gelditu diren kanpo, baina epaimahaiak ja, mesedez, erakutsi nola dauden Inigo, Maialen eta Leire. Benetan, superzaila izan da, Bai. Ahí va la madre que me parió. Ni gaur ez dut horik egin. Nik ere ez benetan. Bai. Ez dakit ikusi nauzuen, baina hainitzan papelak aldatzen, eskutatzen, Bai. azkeneko... Erabakita genukan bat, bueno, Eta azken momentuan, baina izan dezuen denbora. Epaimahaikideak egin behar zuten lan egin dezuen. Momentu batean, sufritzen ikusi zaituztet. Ez que argi, gutxo gora bera argi neukan, eta gero azken momentuan, eta hasi gara berrio
Madre mia. Bueno. Ni nuen espero, Hau da nire lehenengo esperientzia epaimaikide bezala, eta super gogorra da. horrela ibiliko gineni. 10 segundo aldatu. Benetan nire dauka dela, bihotza ziur topera, zaudete hartu duzuen erabakiarekin? Ez. Ez? Eta zuek esaten diazu. Claro, a ver, haue argitu beharko dugu, baina aurrera jarraituko dugu, ezta? Bai. Maialen hitz egin. Vale, begira, gauza bat ingo dugu. Begira, ingo dugu gauza bat, bale? Momentuz publikoaren saria banatuko dugu. Eta publikoaren saria, zuek buelta batzuk eman balin badezu, denbora pixkat emango izugu, bale? Publikoaren, etzen du nahi inigo? Bai. Bale, zuek hori erabakitzen duzuen bitartean, publikoaren saria, hori bai egon dela ez du. Arratsaldeko 7:00 jarri dugu martxan, ja itxi dugu bozkaketa fasea, eta mesedez erakutsi eunekoak eta ikusi dezagun nork irabazi duen. Aurten, Gazteako berlehiaketan publikoaren saria eraman duena da, eta azken momentuan aurre hartuta gainera, Maria Izaga! Bueno, Maria, unkituta ikusten zaitugu zure etxean, gainera, hemen eunekoak ikusten ari gara, eta ikusten duzu azkenan 140.80 batekin, ia puntu bateko desberdintasunarekin edo diferentziarekin, eraman duzu azkenean publikoaren saria. Ez dakit, hau estrategia bat izan den, Maria, unkituta zaude politia. Ez. Bai, Asako peña kafe batera gonbidatu biote eta kainatara momentu hontan. 1000 euro dauzkazu, Jo, eskerrik asko da, noi. Ze polita, Maria. 1000 euroiek badakizu txirula.com dendan gastatzeko dituzula. Egin negar lasai, benetan sentimentuak adierazteko dira. Beraz, zer egingo duzu 1000 euroiekin, badaukazu ja buruan erosteko zerbait edo erosi nahiko zenuken zerbait? Baitxu, nire anaie hasi da indala gutxi baitxa musika itxen, eta, berak abestu itxen dau baitxa, eta naukon pentsauta, bera ideitzia, eta esatia, aber zerosten gauen bisondako, bera grabetako bere gauzak, eta ni neriak, eta batea zehose grabetako. Orduan, zure anaia esan diguzu, Maria, barkatu? Bai. Beraz, Izagatarren... Bai, nire anaia, bai. Bale, Izagatarren proiekturen bat agian martxan jarriko dugu Gazteako berre abia puntu hartu dala? Beitxu, igual. Igual oinakaba huitxe usta, hau esan dotelako gaine, bai. Animatu egingo duzu, seguro. Nola duka izena? Jon. Bueno, Jon, guk ere espero dugu, Mariaren talentu erdia behintzat balin badukazu, seguro, Izagatarren proiektua sekulakoa dela. Bazorionak, Maria! Eskerrik asko. Bueltatu gaitezen platora, eta ia, bida, sentitzen dut. Ematen du hau dena izan dela abentura bat, izan dela dena guk hemen montatutako gauza bat, baina orain, ez, inigo, jazta, Orain ja ziurrago ikusten zaituztet, zuen aurpegiak ere ja lasaiago, beraz, Leire, esango dizut, ja sobrean, izen bat dago, ez? Bai. Izen bat bakarrik dago. Bada zeren izenak aldatzen ibiligea azkeneko momentura arte. Bale, maia zu sobrean mesedez. Hemen daukat beraz irabazlearen izena. Eta nik uste dut momentu hontan Euskal Herri osoa jakin nahi duena da, zein izan den, erokeri hau gertatzearen arrazoi nagusia, hirukote! Ez que igual, izen ateratak, aipatuko dugu, ez. Txoin, izena nik esan berdet. Mesedez. Horregatik. Bale, esan egingo dugu, eta gero emango dizkidazue arrazoiak. Bai, hasta iritsi da publikoaren saria badakigu nork irabazi duen, eta epaimaiaren saria eramaten duena gogoratu, txirula.com dendan 2000 euroko saria eramango du. Eta, nila hemen ikusi du nork irabazi duen. Beraz, Gazteako ber lehiaketa honetan, epaimaiaren saria eraman duen bakarlaria da, Ainhoa Arroita Jauregi! Zorionak, Ainhoa!
Zorionak Ainhoa, baten bat izango dezu etxean ospatzeko, ez? Edo zein daukazu ondoan? Kamaria dakan erekin. Bueno, benetan zorionak. Bueno, eman doztaz kriston animoak eta postu da ni bezain beste, así que super ondo. Momentu honetan, Ainhoa, zeinekin gogoratzen zea? Jo, bantxe hortan gogoratzen naiz nire ama, nire mutila eta nire taldekideak. Hori da, zuk badaukazu atzetik talde bat, eta ez dakit 2.000 euro hauek beraiekin partekatuko dituzun, edo zertan gastatuko dituzun, Ainhoa, badakizu, igual horrendik ez dakizu. Hombre, niretako kapritxo bat hartuko du bai, baina bai, taldiarekin azkenian gara familia bat eta dakau proiektu politxo bat aurrian, hasi que dana guretzako, gure proiektuan dako eta musikia horre ateratzeko, bai. Zu Gazteako berrea aurkeztu zinenean, Ainhoa, momentu batean pentsatu zenuen horrelako plato baten erdian, pantaila handi batean zure izena esango genuela? Ke ba, gainera, hondikan ez du sinisten ze benetan, zuek esan duzuen berdina, hainbesteko nivela zeuan, enebala espero, benetan enebala espero, eta gaina Gazteako berra izan zen, kasualidadia bai, izan zoztan taldeko leirek esan zoztan, presentau zaitxe eta beragaitxikan ez pasan izango, enintzen agongo hemen, hasi que eskerrik asko leire. Bueno, Ainhoa, 2.000 euro horiek irabazi dituzu, Gazteako berlehiaketan lehenengo edizio irabazteko ohorea zurea ere bada. Orain nahiko genizuke trukean eskatu, eta baiezko bat espero dut, gure Gazteako estudioetara etorri, eta Olivia Rodrigoren Driver License guri zuzenean kantatzea, egingo diguzuala. Bai, karo baietz, beste norian edetako, bai. Bueno, hori egingo duguna, eta, epaimaikidei ere galdetuko diegu. Zergatik aukeratu duzue Ainhoa Arroita Jauregi, ikusi dugu lehia publikoaren saria bezainbesteko estua izan dela. Zuen artean ere, Maialen egin hemen etzegolako, bestela atera bar genituen boxeoa egiteko koltsoi batzuk ia. Bai. Ez dakit orain, bigarren izen hori esaten baldin badugu ere, ez dakit esan dezakegun, edo ez... Airean utziko dugu hobeto Inigo. Bai. Misterioa jarrai dezala bere horretan. Baina eske galdera asko genituen ez, ere nork egin du hobeto, nork ikusten dugu gehiago, ez dakit musika munduan, nork utxe egin duen igual pizkatxo bat, eske izan dira hainbeste gauza. Bai, eske izan dira gauza asko. Bale, eta Maialen, Ainhoari zer ikusi diozue hain ondo egin duena? Niri gustatzen zaikila bat nola barrurantz begiratzen duen, abesten duen momentuan, ez dakit, eta... niri horrela jarri zestit eta punto, uste dut ez dagoela arrazoirik. Baina ere esan nahi dut gure iritzia ez duela ezertarako balio. Ni ezagitze bat alditan, esan dugu ona etorri baino lehen, zer egiten dugu guk hemen, ez? Gu baino asko sobeta besten dut, ni behintzat nire horrela ikusten dut, ez? Eta, ez dakit, 3 entzule gara, eta tokatu zaigu hemen egotea, dena, por lo que sea, ez? Baina, bueno. Eskertzen dizuegu pilo bat benetan, ze badakigu, epaimaikide izatea ez dala bat ere erraza, ze baten batek esan dezake, ezakize, hauek ja badakite, hauek koltza gainean, ez, benetan ikusi zaituzet gezki pasatzen, beraz, benetan eskerrik asko Inigo. Empatizatzen baldin badugu ere, haiekin, joder, eskez da erraza. Osea, dane lehenengo esperientzia, eta ez dakit, pixkat gaizki pasatu dut. Espero dugu errepikatzea. Inigo, badakigu oso zaila izan dela. Inigo, Maialen eta Leire, beraiek esan dutena errepikatu besterik ez dute egingo. Talentua, benetan, Laurok, bai Eider, Alaitz, Maria eta Ainhoa, soberan izan dezue. Izan zate, 4 finalistak guk inoiz espero genukena, baina asko zobeak. Eskerrik asko, zuen borondate guztia, zuen kariño guztia, eta zuen daukazuen guzti hori gurekin partegatzeagatik, badakigu ez dela bat ere erresa izan, orduan eskerrak ematea besterik ez, epaimaikideak benetan eskerrik asko 3 hemen izateagatik, guretzat hori bada Gazteako berlehiaketan zuek bezalako izenak gurekin izatea, beraz beste bat egiten badugu ere, deituko zaituztegu, gero ikusko dugu zer esaten dezuen, baina benetan eskerrik asko hartu duzuen lan eta konpromisoagatik batez ere, eta jarraitu bezala honek, Kobrek erakutsi duena zer da, talentua pila bat dagoela, guk ikusteko gogoa ere badaukagula, eta benetan Euskal Herrian musika bizirik dagoela. Beste bat arte, ondo segi, aio!
Gaztea.